Emakumeak gaizki egon gara, orain aldi zein iragan, naiz hobekuntzak izan dituen, gizarteak azken boladan. Gu ez gara txontxongilo batzuk, gara neska edo madam. Emakumeok nahi dugu izan, azkemen zen Guatemalan. Gizarteak guri esaten digu, depilatu behar garela, politena hilerik gabea, txerri bat zara bestela, baina gizonezkoei ezerrez, hori da egia krudela, baina mundu honetan izan da, aspaldidanik horrela. Erlijioak emakumengan eragin ditu kalteak, leku gaiztoan jarri baititu urtetan emakumeak. Gainera abortatzen badugu, orain gu gara hiltzaileak, uste baitute haiek direla emakumeon erregeak. Betidanik heterosexuala izan dugu normalena, homosexualak direla munduko arraroena. Diskriminazio handia dago, hori da bagogorrena, baina norberak bere barruan du erabaki azkena. Diskriminazio handia dago, hori da bagogorrena, baina norberak bere barruan du erabaki azkena.